Nafarroan hildako bat koronavirusagatik azken orduetan eta PCR frogetan 15 positibo atzeman dira. Navarra Biomedek parte hartzen duen nazioarteko ikerketaren arabera koronavirusa duten persona gehienek usaimena eta edo dastamena galtzen duten. Laneko osasunak 1000 kartel baino gehiago banatu ditu eraikuntzaren sektorean maskara eta eskularruak behar bezala jartzea sustatzeko. Iruña berpizteko aurre akordioa adostu dute udal talde guztiek. Nafarroko gobernuak tokiko merkataritzan kontsumoa sustatzeko kanpaina bat abiarazi du Nafarroa suspertu planaren barruan. Txibite lehendakariak Nafarroa bigarren fasera igaro izana osasun lan zorroz bati eta herritarren erantzunkizunari esleitu dio. Nafarroak bat egin du garapenerako lankidetza indartzeko autonomien proposamen bateratuarekin koronavirusaren aurrean. Euro eskualdeak 5.000 euro bideratuko ditu kultura hezkuntza gazteriak kirola eta eleaniztasuna lantzen dituzten proiektuetarako. Azken 24 ordutan Nafarroan ez da inorril koronavirusa jota. Hartara orain arte bezala 509 dira erregistratutako hildakoak. Gainerakoan epidemia hasi zenetik 8.942 dira osasunbideak baieztatu dituen positiboak horietatik 5.219 PCR frogen bitartez eta 3.723 antigorputzen testaren bitartez. Positibo aktiboei dagokionez, hau da kutsatuak, sendatuak eta hildakoak 3.683 dira ofizialki zenbatutakoak, aurreko egunean baino 122 gutxigo. Eritasuna gainditu dutenei dagokionez 4.740 hartu dute alta epidemiologikoa, horietatik 140 azkeneko ordutan. Enrique Santamaria Martínez doktoreak Navarra Biomedeko neuroproteomika klinikoaren unitateko ikertzaile nagusiak zuzentzen du zentroaren parte hartzean nazioarteko konsortzioan eta horren arabera, koronavirusaren eta anosmiaren usaimenaren galera arteko harremana zuzena da eta gaixotasunaren fase goiztiarretan dastatzeko gaitasunaren murrizketa ere bai. 50 herrialdetako 600 profesional baino gehiagok parte hartzen dute azterketa horretan eta aurkikuntzek inplikazioak izan ditzakete agerraldi berrietan diagnostiko frogak esleitzeko. Laneko osasunaren zerbitzuak Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren barruan azpimarratu du garrantzitsua dela koronavirusaren aurrean norbera babesteko ekipamentua izatea eta behar bezala erabiltzea eraikuntzaren sektorean. Hori dela eta kartelak banatzen ari da Nafarroan jarduneko obretara iristeko gomendatutako prozeduraren arabera eta urratsez urrats langilek maskara eta eskularrua behar bezala jar ditzaten, lan arlo horretan eskatu bezala. Guztira 1000 ale gazteleraz eta beste 1000 ale euskaraz banatu dira Nafarroko geografiako zona ezberdinetan zehar banatutako obretan ikusteko moduko lekuan jartzeko. Laneko osasuneko zerbitzuko teknikariek bisitak egin dituzte industriaren eta eraikuntzaren sektoretan. Koronavirusaren pandemiari aurre egiteko hartutako segurtasun neurriak betetzen diren egiaztatzeko eta ondorioz neurri hori hartu dute. Arlo horiek pasaden apirilaren 14an hasi ziren berriro lanean, funtseskoak ez diren jarduerak lanera itzultzearekin batera. Orain ikuskapenak aurrera jarraitzen duten bitartean eta enpresek hartutako neurrien gainean, prebentzio zerbitzuei asteroko txostenak eskatu ondoren, kartelen bitartez sustatu nahi da eguneroko lanean plantillak erabili beharreko babes elementuak segurtasunez erabiltzea bati bat eraikuntzan, baina baitere beste sektore batzuetako enpresetan. Kartelak naiz eskuak ura eta xaboiarekin edo gel hidroalkolikoarekin garbitzari buruzko informazioa posterra pasaden astean hasi ziren banatzen sektoreko elkarten, enpresen, gremioen, kanpoko prebentzio zerbitzuen, sindikatuen eta eraikuntzako laneko fundazioaren bitartez bestea beste. Materialak plastifikatuta daude espazio irekietan gehiago iraun dezaten eta behin obrak amaituta beste punta batzuetara eramatearren. Laneko osasunak eraikuntzaren sektorentzat koronavirusaren aurrean egindako prebentzio konbendioen artean eskuak maiz garbitzea,
personen artean 2 metroko distantzia mantentzea edo horren ordez hainbat personek egin beharreko lanetan distantzia hori gorde ezin bada manpara gardenak bezalako oztopo fisikoa jartzea, langileak modu mailakatuan sartzea zona komunetan taldeak ez pilatzearren edo zonak desinfektatzea bezalako neurriak sustatzen dira besteak beste. Norbera babesteari dagokionean eta hainbat langileek elkarrekin nahita nahiez egin beharreko lanetarako 2 metroko segurtasun distantzia bermatu gabe arnasa babesa erabiltzea gomendatzen da. Eskularruak beharrezkoak direnean, mikroorganismoen aurrean babestekoak izango dira gutxienez bakterioen eta onddoen aurrean, eta egin beharreko lanen araberako erresistentzia mekaniko edo kimiko bermatu beharko dute. Orain banatutako karteletan hain zuzen ere maskara bat nola jarri behar den adierazten da, hau da, lehendabizi eskua garbitu behar dira, maskara ireki eta zintetatik heldu eta aurpegian jarri kokotsa eta sudurra doituz. Bestalde, maskara kentzeko berriro eskua garbitu beharko dira, maskara atzetik hasita kendu, gometatik helduz eta zakarrontzi batean bota. Eskularrua jartzeko berriz kasu honetan horrela eskatzen dute lan eremuetan berriro garrantzitsua da eskua garbitzea eta mikroorganismoen aurka babesteko eskularruen gainean erresistentzia mekaniko edo kimikoa jartzea horrela eskatzen bada. Halaber garrantzitsua da hoiek kentzeko urras hauek jarraitzea. Lehendabizi babesteko eskularruak kenduko dira erabiltzen diren kasuan, ondoren eskuak garbituko dira, mikroorganismoen kontrako eskularrua jantzita izanik, eta azkenik eskularru baten azalerako zatitxo bat hartu eta beste eskuarekin kenduko da. Amaitzeko, libre daukagun az bat beste eskularruaren azpian sartuta, bigarrena kendu daiteke eta zakarrontzi batera bota atzealdetik eutsita. Koronavirusaren krisialdia mugarria izan da Iruñako udaleko indar politikoen arteko harremanetan. Aspaldiko partez eta lehendabiziko aldiz elkarrekin lanean jarri dira muga gorri guztia gaindituz. Hiriak egoera gogor honi erantzuteko beharrezkoa duen birsortze plana adosteko. EH Bilduk azaldu du aurre akordioa. 6 puntu izanen ditu planak. Behar handienei erantzuteko gizarte zerbitzuetako diru partida handituko da, 1 milioi bat euro bideratuko dira erosketa bonoetarako. Tokiko auzoetako dendetan erosteko, beherapen bonoak izanen dira, 1 milioi bat inbertituz ia 4 milioi euroko irismena izan dezake dendagariengan. Azaldu du Jose Abaurreak EH Bilduko zinegotziak. Kultura arlorako bono bereziak ere planteatzen dira akordioan, erabateko etenaldian den sektorea laguntzeko. Mugikortasun arloan Labriteko igoera eta Baiona etorbidean moldaketak eginen dira lehentasunezko bide moduan. Udal langileak telelanera moldatzeko ere inbertsio eginen da. Egoera berrietara udal lantaldea prestatuz. Azkenik etxe bizitza arloan behar berezietarako alokairuko 300 etxe bizitza prestatzea eta zoru salmenta planteatzen du planak. Joseba Asiron pozik agertu da plan honek ekidin egiten dituelako murrizketak pasaden legegintzaldian utzitako egoera ekonomiko onari esker erantzuteko ahalmena dagoelako, konsensuz egin delako eta inflexio puntu bat izan delako harremanetan. Manu Ayerdi garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilariak aurkeztu du argieri egindako omenaldia kanpaina herriko merkataritza txikiaren alde, koronavirusko pandemiak konsumoan izan dituen eraginen ondoren. Auzoko establezimenduetan erosketa sustatu nahi duen ekimen hontarako, denda txikietan erosten duzunean argiak pizturik jarraitzen du da aukeratutako leloa. Hain zuzen ere mezua helarazteko xedez Ayerde kontseilaria, Iruñako La Milagrosa auzoko merkataritza lokal batera joan da, baina kanpainaren aurkezpenaia ikuslerik eta hedabiderik gabe egin behar izan da. Gaur egungo osasun krisiak eragindako egoera dela eta. Han izan dira turismo, merkataritza eta konsumo zuzendari nagusi Maitena Ezkutari, Felipe Zaragoeta, Denok Bat elkartearen ordezkaria eta Inma Elkano Nafarroko merkatari elkartearen ordezkaria. Sektoreko ordezkarien aintzinean kontseilariak oroitarazi du Nafarroko saltokien 2 herenek ateak itxi egin behar izan dituztela konfinamenduak iraun zuen bitartean, eta horrek arrisku egoeran utzi dituela negozio honit.
Deseskalatze fasean gauden arren eta saltokia pixkanaka irekitzen ari diren arren, egoera orokorrak kontsumitzaileen aldarteak eta ezinbesteko osasun neurriek normaltasunera itzultzea moteltzen dute eta salmenta volumenari eragiten diote, azpimarratu du Ayerdik. Horregatik guztiagatik herritarrei dei egin die gertuko saltokiei gure fideltasuna agertzera. Ez ditzagun alde batera utz, adierazi du. Are gehiago gogoan izanik haietako haunitzek pandemiari aurre egiteko beren zerbitzuak egokitu eta personalizatu dituztela bizilagunen beharrak asetzeko eta bereziki zaurgarrienak. Bertzea askok online erostea eta etxez etxeko bidalketa erraztu dituzte eta foru gobernuak kontsumitzaile zerbitzu horietara iristea errazteko xedez sortutako datu basean sartu dira. Gainera, lehentasuna eman diete arrisku egoeran zeuden herritarrei eta erabateko zorroztasunez bete dituzte osasun eta higiene neurriak. Lan handia egin dute eta iritsi da unea hori aitortzeko eta eskertzeko esan du kontseilariak. Bere aldetik Inma Elkanok, Nafarroko Merkatari Elkartearen ordezkariak azpimarratu egin du sektoreak Nafarroko saltokiak marka sortzeko prozesuari eginiko ekarpena eta adierazi du krisi honetatik ateratzeko denon erantzunkizuna eta elkarlana beharrezkoak izan direla. Era berean, lankidetzari eta gertuko zerbitzuari dagokionez, merkataritzak gizarteari eginiko ekarpenaren balioa nabarmendu du. Bertzalde batetik Felipe Zaragoetak aipamena eskertu du eta sortzen eta egituratzen ari diren lankidetza saiakuntzen balioa aitortu du. Saiakuntza hoien helburua adierazi duenez, herritarrei eskaintzen zaian merkataritza zerbitzua hobetzea eta eragileek batera jardutea da. Argiari egindako omenaldia kanpaina merkatarien elkarteek hautatu dute 3 proposamenen artetik, 60.000 euroko aurrekontua du eta Franziska agentziak diseinatu du. Hedabideetan izanen da 2020an, nabarmenago ekainaren bukaera bitartean. Publizitatea sartuko da Nafarroan argitaratzen diren 2 egunkarietan eta hedabide digital nagusietan. Iragarkiak emanen dira irratietan eta telebistetan eta publizitate kontratuak egin dira tokiko 10 aldizkari ingurutan. Guztietan herritarrei dei egiten zaie saltoki txikietan erostean. Publizitate spot bat eginda Elizondoko, Doneztebe eta Tuterako 15 komertzioaren lankidetzarekin zehazki honako establezimendu hauek hartu dute parte. Piko arropa denda, Calzados Virgilio, Casa Ruiz Alimentación, Esarte Arategia, Iris Lore denda, Ziaurriz Urdaitegia, Quevedo Burdindegia, Martin Arategia, Ibarrola Mertzeria, Ruiz Okindegia, Alustiza Moda, Lozano Bitxi denda eta Optika, Amimet Paper denda, Canela Moda eta Letras Alataza liburu denda. Horrez gain, Nafarroko saltokiak marka aurkezteko ere baliatu da kanpaina. Foru gobernuak sustatu du zurekin kaleak bizirik goiburu duen marka hori. Foru erkidego merkatari elkartekin koordinaturik. Eta Nafarroan gertuko eta txikizkako merkataritza sustatzeko 2018-2020 planaren testu inguruan. COVID-19 pandemiaren zabalkundea dela eta ezagutzera eman gabe, zegoen oraindik Nafarroko saltokiak marka iritsi da unea zuek ordezka zaitzan baita gure gertuko merkataritza osoa ere azpimarratu du Manu Ayerdi kontseilariak. Nafarroko gobernuko lehendakaria Maria Txibitek osasun arloko profesionalen lan zorrotzari eta neurriak betetzeko herritarren erantzunkizunari esleitu die Nafarroa deseskaladaren 2. fasera igaro izana. Santos Indurain osasun kontseilariarekin batera eskainitako prentsaurrekoan lehendakariak zorionak eman dizkie osasungintza arlo osoari, atsedenik gabe eginiko lanagatik, eta herritarrei distantziari, higieneari eta mugikortasunari buruzko neurriak eta gomendioak errespetatzeagatik. Horri guztiari esker nabarmen gutxitu da epidemiaren inpaktua eta ondorioz konfinamendua arintzeko urratsak egiten ahal izan dira. Arintze hori lehendakariak azaldu duen bezala foru erkidegoaren berezko errealitatea eta kausistika kontuan izanik eginen da. Beraz, desaskalatzean aintzin egiteko ministeriori igorritako txostenean, Nafarroak esparru orokorrean daudenak baino murriztaileagoak diren zenbait neurri proposatu ditu.
baita neurri espezifiko batzuk ere hoien artean, persona zaurgarrientzako ordu tarte esklusiboak mantentzea, txirrindularintzarako, mendizaletasunerako eta beste jarduera batzuetarako erregulazio espezifikoa sortzea, sozietate gastronomikoak eta etxabeak ez irekitzea eta aire zabalean eginiko kultur eta kirol jardueretarako 200 pertsonako edukiera onartzea gehienez. Txibite lehendakariak komunitate osoari dei egin dio ardura partekatuz jokatzera aintzina egiten jarraitzeko atzeranzko urratsik gabe osasungintzaren ikuspuntutik epidemiak duen bilakabide egokia betearazten alizateko berraktibatze ekonomikoarekin eta gizarte bizitzarekin beharrezkoak horiek ere. Prozesu honen arrakasta neurri handi batean arazo kolektibo baten aurrean dugun jarrera personalei esker lortuko da. Horregatik berriz ere eskatzen du ez gaitezela lasaikeriarin erori. Ildo horretan Maria Txibitek beste ahalegin bat eskatu die herritarrei. Birus honekin eta agertoki berri honetan elkarrekin bizitzen ikasteko. Ahalegin eskerga egin dugu konfinamenduan eta orain beste bat egitea datorkigu. Une oro betetzea distantziari eta higieneari buruzko gomendioak gehitu du bukaeran. Pasaden astelehen honetan aldi berean 17 autonomia erkidegoek adierazpen bateratu bat aurkeztu dute. Koronavirusko krisiaren testuinguruan eta bertan mundu konplexu aldakor eta interdependente batean garapen iraunkorra sustatzeko ezinbesteko proposamenak adostu dituzte. Besteak beste, 2.455.000 euro bideratuko dituzte Tindufeko kanpalekuetara eta errefuxiatu palestinarrengarengana, eta horietatik 240.000 jarriko ditu Nafarroko gobernuak. Akitania, Euskadi, Nafarroa euroeskualdeak kultura, hezkuntza, gazteria, kirola eta eleaniztasuna arloetako ekimenetarako aurtengo proiektuen lehen deialdia onartu du. Deialdia elkarte, entitate, erakunde pribatu eta autonomoi zuzendua dago, eta 2020ko uztailaren 24ko 12ak arte dago zabalik. Euroeskualdeko herritarrak izeneko deialdiaren helburua da 3 lurraldetako aktore publiko eta pribatuen arteko lankidetza bultzatzea 2014-2020 plan estrategikoko funtsezko sektoreak garatzeko eta dinamizatzeko. Deialdiak euskarri ekonomiko ematen du lankidetza ekintzak sustatzeko Nubel Akitania, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroko Foru Komunitatea eskualdean kokatutako bazkiden artean. Koronavirusaren osasun krisiak eragindako egungo egoera ikusita, euroeskualdeko herritarrak proiektuen deialdia maiatzaren 21 arte atzeratu da. Martxoan egitea aurreikusita bazegoen ere. Modu horretan, deialdian zenbait aldaketa egin dira mugaz araindiko normaltasuna berrezartzeko eta denboraldi horretan muga ixteak izandako inpaktua murrizteko helburuarekin. Hautatzeko irizpideak malgutu egin dira, aurrekontua 50.000 euro gehitu da eta konfinamendua zabaldu egin da. Besteak beste, persona fisikoek, hau da ekintzaileek eta mikroenpresek, baimena dute proiektuko bazkideak izateko, ekintzen zanti bat edo guztiak online ekintza bilaka daitezke, proiektua kudeatzeko gastuak kontuan har daitezke eta justifikatzeko agiriak modu desmaterializatuan aurkeztuko dira. Deialdi hontako lehentasunak honela banatzen dira kultura, sormena babestea, hezkuntza, gazteria eta herritarrak, kirola eta eleaniztasuna. Lehen blokearen asmoa da, sortzaile profesionalak gehitzea sektore eta jarduera ezberdinak indartzeko proiektu berritzaileak sortzea, teknologiarekin lotutakoak ala ez, sormena bultzatzen duten baldintzak sortuz eta biztanleen artean kultura eta sormenarekiko interes handiagoa eta jarrera arbera positiboa sustatzea. Hezkuntzaren blokean deialdiaren xedea da euroeskualdeko gaztek elkar ezagutzeko eta elkar egiteko aukera izatea. Kirolaren blokean berriz, kirola euroeskualdeko herritarrei laguntzeko elementu gisa hartzen da eta azkenik, eleaniztasunaren blokean, hizkuntzaren bidez konektatutako herritarrak lortu nahi dira, elkar komunikatu eta ezagutu ahal izateko. Euroeskualdeko hizkuntza jakitea sustatze aldera, euskara, gaztelera, frantsesa, okzitaniera.